Euskal Herriko ondarea ahozko tradizioaz gain beste hainbat elementuk osatzen dute. Eta horietako batzuk dira baserri eta bertako jakintzak. Baserrietan bizi diren pertsonek beti izan dute naturarekin harreman eta lotura estua. Eta horrekin batera baserriko produktuen inguruko ezagutza, sendabelaren erabilera eta ukenduen prestaketa belaunaldiz belaunaldi transmititu izan dituzte. Ezagutza horiek gure herriaren historia eta bizimodua islatu dute urte askotan zehar. Lurrarekin, basoarekin eta naturarekin izan dugun harreman estua gogoraraziz. Elkarrizketa honetan, Olatzaran berriz estuarra izango dugu mintzalago. Aipatutako jakintzak ez ditu bere familiako kideengandik jaso, baina urte hauetan zehar bizirik mantendu ditu. Bere eskuetatik igarotako sendabelar eta ukenduek iraganaren eta orainaren arteko zubi bilakatu dute. Horretaz gain, azoketako giroa ezagutzeko aukera emango dugu. Hainbat urte pasa baititu bere baserriko produktuak herriko azokan saltzen. Bere esperientziaren bidez, ondare horrek gaur egun nola bizi irauten duen ezagutzeko aukera izango dugu. Beraz, gure herriaren jakinduria zaharrari ahotsa eta balioa emango dizkiogu. Bueno, nola hasi zinen sendabelarrakin da ukenduak egiten? Erakutsi zian, zestuako etxe txikiko amak erakutsi zian, Margaritak. Arek esan ziren, nola itxezan, eta jo hortiken hasi nintzen. Ordu ez dator familitik jakintza hori? Ez, bestela. Bale, eta nola ikasi zenun? Beak erakutsi zizkizun zentzian belarrak, edo eta papelian erakutsi zizkizun ozer? Ez, are zantzizkan ze belar zian, eta zemat bakoitzai litruai zema botatzen zitzizkon. Ni belarrak ezautzen ditun. Eta, orduan, ja belarrak ezatzen bazen ditun, horiek ja itia bakarrik izan zen ze horiek? Bai, arek esan zian litruai zema bota, eta... Baina nik iznak egin leheno zema bota zen, arek esan arte. Eta garai hortan sendabelarrak eta erabiltzeko zertzen nuen, baina ohitura gehiago, o jendeak gehiago erabiltzen zituen, o ze ustezo? Bai, leheno gehiago, bain gutxi. Bain jendeak gutxi erabiltzitu. Eta zure ondorengoak interesik balake? Ez da inoke. Ni hiltzen ezenean hor bukatzeia. Da, ze ba ustezo gerta dela interesan falta hori? Ba, ez dakit. Ez da jolako importantzik eman, nire ondorengoak. Eta zuk ustezu zure ondorengoaz aparte bestelare jakintza hori, sendabelarra jakintza hori galtzen nahi dela? Bai. Lehenok jo erabiltzat. Eta zein sendabelar erabiltzen dituzu gehien? Nik botika itxeko erabiltzen pasmo belarra, berbena belarra, pantilla belarra, azai bustana, eta bestia jodo belarra. Eta badauetatik baten bazurik gehiago gustatzen zaizuna, gehiago erabiltzezuna beste zertako edo? Pasmo belarra, zoze ifezi joa da honien da pasmo belarra asko. Eta nola prestatzezu ukendu hori? Ba, litro batei, nahazte jartzen jut belarrak. Litro bat zerrena baino. Olioa litro batei, olio virgen estra berdu. Eta litro batei botatzen jot, ba, tokatzen zako neurria. Normalian iket 3 litrokoa. Normalian 3 litro olioi, ba, botatzen jot, tokatzen zako zea. Eta gero botatzen zako ikeanian, botatzen jot, zera virgen da erretxina. Eta zein da zure ustez zatirik, prozesu horren zatirik zailena o importantiena? Eosteakoan, ez du kiber eosten belarra horiek eosi berdue, baina lento, ez zea, fuertez, ordu betia. Eta zuk itezun ukendu hori ze kasutan gomendatzen zu erabiltzea? Ba, infezioa donian, normalian infezioa donian, o golpe bat hartuta beltzunia dakasunian, da horakoa. Vale. Eta gero badakit urte askotan zehar, azokan ibiltzara baserriko produktua saltzen. Eta nola hasi zinen azoka eta juten? Nola hasi nintzen, hemen leheno letxuak eta itxezin dezente. Eta ematen nintzen denda batea. Eta denda hortako esan zioen letxuak gehiak, bestelare letxua asko zela eta ez zitula nahi. Eta orduan hasi nintzen ni azoka juten. Eta zenbat urte zibiltzea produktua saltzen azokatan ba? 15 urte.
Ta ze motatako produktu erantzen ditu, bakarrik letxua? Ez, letxua, tomatia, patata, tipula, zeon dana. Gaina, konejua ere bai, eta olioskua ere bai. Eta ez erregeio ez. Eta oliuak. Eta han zure bezeroak zian ekin, harremanak ingo zen ditun ez da. Bai. Eta ze oso ikasi zenun behatikan, edo bakarrik zuri produktuak erosita alde. Ez, ikasi nuen gantxiluan, ikasi nuen repostean, gauza asko ikasen ditu. Eta zure ustez, zu hasi eta utzi zenun bitartean azoka alda bintzan. Ez, igual. Eta handik honea, alda binda azoka eta jendiak azokabiko dekan interesa. Bai, oain gazti ez daka interesik. Zaharrak saltze hiltzeianean, ez da azten. Gazti nahi du supermerkau batea hon, eta hanin erosketa denak. Ordu zuko ez dezu zendabelarrak eta azokan kasuak antzekoa dela, ez da? Bai. Zaharrak interesa galtzen edia, osea, Gazte- gazten edia eta gaztiak interesa galdu. Nik ez dut uste, nik jarruz dut esplikatzen gaztie, baina inok ez dikazu egiten. Belar zenda belarrakin, inok ez. Ta zer esan nahiko zenioke gaur egungo gazte batia, zendabelarren inguruan, idea hondik ez dakan batik. Ikasi lekela. Xo bakarrik. Bai, beste ez esango nio baina nik eakuste jo, baina nahi ez dira inok ikasten. Ez dake goik eta interesik ez da, batez. Eta gustoko ditaizu zure inguruk, zure ondorenguak jakintza horrekin segitzia, zendabelarren ingurukan adibidez. Bueno, gustau bai, baina ez du ez egituko eta... Eta nola, batek interesaukiko bazu, nola gustoko zitzaizuke hori zaitia transmititzia. Zuk ikasi zenun bezala, edo papel bate erakutzita zeinean zendabelarrak eta. Bueno, ez palimaki papelineak utzi berkizko zendabelarra zein dian. Baina ni papeline bazka zendabelarrak gazti eakutzita, baina batez. Eta baina bukatzeko bezala, zein da batemati gomenda berko bat zenioke zendabelarren bat gehiena erabiltzean edo eskura eukitzeko, zein gomendauko zenuke? Pasmo belarra eta berbena belarra. Berbena belarra enplastu egiteko, eta pasmo belarra infezio da honatzeko. Vale, oso ondo.